Bai. Pelotari modun, onartzi besteik eskaku gelditzen. Bai, zaletuok jarraitzen dugunok sensazio ematen dit hori ez daukagula aukera honenak denei aukera berdina emateko, Fausto. Nik ez dakite nola pentsatzen dezun zuk, ez? Adibidez, zergatik anez Jokin Arbek edo Ormaetxeak edo Atain batek edo Erik berak, ez? Justu lengo zapatun ere jokatu zuen, da nik ikusi nun sasoi betean, oso fizikoki fin, jokoarekin, begibistakoa da, maizago jokatuko balu, emaitza hobea edo, ez, emango lukela, baina alde hortatikan, pixka bat ematen dit, jarraitzaile bezala, diskriminazio puntu batek ez du ekartzen egoera honek. Hombre, nik ikusten dut enpresa bizien arti zeo zer dagoela. Bananduta dago zela, eta igual, ez dut ikusten, distantzia handia ikusten dut batetik. Batak beren aldera tiratzen dau, beren aldera, ni ez dago asko sartuta, ni ez dago enterata hori, baina zeo zer bai enten dutena hori, eta horrek ez da laguntzen azkan nian. Hombre, nitzako jaiali behotia, ona da, nitzako. Ere gutilak, Arbek eta honek eta gozena jokatzen bertan, Ormaetxeak eta dagozena, aukera bat pelota munduan jarraitzeko. Profesional, erobini genti, ez da bardin, 20 pertsona zuentoian jokatzia, ero 200 pertsona, ero 700, ero 2000 pertsona. Genti beti beste bizitzasun baten baten. Orduan, leku topa berdiraz, nundoian jetia, Donostian un momentun lehen esan dozuna etxik, Juaninak esan duzu izan lehen gozitu azurei, 200 persona, ninguno. Deportibo, por ejemplo, Deportibo nintako bete etxen da. Deportibo da leku bat nintako ontoia beteko ditzaten. Baina, bueno, nik ikusten dutena, honek, aparte, eramanen jokatzen dozenetatik, beste pelotari batzuk egon berdizela, eta horrek aukeriek da bela jokatzeko. Eta hortik ganera, gero Winter Series jokatzeko, eramanera jokatzeko, hortik pelotariak alda bela aldira zela egon prest, jokatzeko gero, eramanera momentu baten Winter Series jokatzeko, edo Bilboko txapelketa, edo nungua. Eta askotan, dago zekarten mutilak, Magic Citytxik pelotari batek bihar dau, Magic Citytik horretxa ona, hilebi bir dago entrenatzen. Apur bat, ipintzeko, zikusi da goizerrik joku dago, goizerrik Magic Cityn honen eta diku da. Eta ze pasada, ez dago emon mailia emon berrezen da, bena, zeo ze bihartzen izan jako, nik izan da modura, pelotin bila juteko, sasoian metro bat kontatzen izan jako, pelotin jokalde jetien izan duten ninda, claro, distantzia diferentik, zan, Magic Cityn oso biaz kolokatu zago. Postulei motoz, lan zagoz, gitxiko bera kolokatzen dodak iso, eta honetan brutalietan, claro, gubidun bezak, distantziak luziago diraz, atzera botateko beste injar bat berdozu, ikusten jakon, por ejemplo, goizerrik, nintzako, dana managatzen dago. Berak, rebesaz, mi erreboti alde bizitatik, baina, hori, ondo jokatzen da, pelotalaria dela, gan honena, Magic City, kosten jako, da mutila preocupada entrenatzen danian, entrenada 6 entrenamentoen ditut, baina nintzako 6 entrenamentoa zesari pintxin. Gero dozu, hilebete, bi hobeto, hilebete baino. Claro, hori aukeri norek dauko, norek daukori hilebi entrenatzen. Claro, berak, Jokin, iaz, jantzi zenun Donostiako txapela, xalegikin, ez da? Ez, ondarrebiko benik. Xalegikin ales egira hasi ban. Ales goiteak. Eta zuk ondarrebikua oian errekin, ez? Bai. Ez Donostia ez neban jokatu. Bai. Eta goratzen naiz hemen parte hartu zenula, eta esperantzak bazen itula, hori, ondarrabiko txapela irabazita gero, Winterreako aintzat hartuko zizuelakoan,
eta etzan horrela gertatu, ez. Orduan, horratikan esaten nun, kanpotik begiratuta, merituak kantxan irabazten direnean, eta beste aldetikan aukera ematen etzaionian pelotari bati, arraitzaile bezala esatezu, ez da bidezkoa. Azken finean, openak, irekiak izan beharko lukete txapelketak. Behar bada, ailegatuko da gaur edo bihar, ez? Ematen du, bide bat egiten nahi gehala, eta bide horrek nora eramango gaitun ikusi beharko da. Hor, irakurri dut edo Gernikan jokatzen duten eguenetan o txapelketa hortan, ez? Hortikan aterako direla gero prebiak jokatzeko pelotari batzuk eramanekin. Hori, hala da, nola ikusten dezu jokin? Behitxu, bardine ez, alde batetik ikusten dut aukera moduen. Bueno, kanpo apixino ben jokatzen dago esan pelotari batzuk prebietan sartzeko aukeri dauelako, baina bezalde ikusten dute bai, enpresiek beran parejak ipiniko da bezala prebietan. Orduen, aurre prebia horretatik Gernikeko txapelketa hori irabazten da benak, gero prebietan, benetako prebietan, oso pareja gatxak eukiko da bez kontran. Orduen eskaen gainalko, azkenien hori aukera moduen ikusi leike bai, baina bestalde ikusten dut oso aukera gatx moduen. Naztauko balitzez, pein prebietan pareja danak, baina ikustot beste oreka bat egongo litzakela. Baina momentuz, funtzionamentu beste erabateko da. Orduan, alde batetik aurrera pauso bat dala esan leike, kakotxen artean? Ez dakit aurrera pauso berba egokizea, ni pelotari moduen, nik ustot aurrera niri tokau bizegate papel horretan egotie eta ez da gauza komodo bat. Ez dakit zelan esan, beste era baten nik pentsatot, adibidez bikotiek naztaute, nik ustot egokitxau izango litzakela, eta hori bai izango litzake aurrera pauso bat. Jokin, hor, markinan, barikutan, da ez dakit beste egun batian ere Santi Olabek ipintzen ditun partidak eta abar, horrek nola funtzionatzen du, zeren hor nik ikusten dut, kategori desberdinak, neskak ere parte hartzen dute, eta gero goi mailako pelotariak ere bai, ez? Erik eta Xalegi eta Zuzeu edo, beste edo zein. Hor funtzionamintua, helburua zein da? Helburu da zurizko jaztia. Guk hemen entrenamentu modoko bat eitzen dugu, baina zurizko jantzitxe, ez talako bardina ez, beste tentsio bat dauelako. Baina, di partidu normalak, entrenamentu modoko partiduek, lagunarteko partiduek, baina, seriotasun puntu batekin. Eta eskerrak horretxe, guk azkenien ez dugu preparetako beste biderik oso partidu itxi eukitxoguz, profesional mailan eta puntu topetako, joku maila onbat topetako, ondo torte jakuz, olako partiduek egizetan. Baina di lagun arteko partidu batzuk, markine meintzet ni neuk txiki-txikitzetik ezagututxua zenak. Eta Santi Olabe arduratzen da, bikoteak ipintzen, zeinekin parekatzeko? Bai, Santi Olabe arduratzen da, markineko kantxeru eta aparte klubeko entrenatzaile eta bai, berak initzen dauz. Barri txabalik goten da, hane pixkatasuntu begirozeko eta holan ibiltxe da, bai. Eta ezkerrak olako partiduei. Bai, zeren hor sartzeko ere erreza da, edo neiko lanak esan nahi dut, hainbeste zaudetela, denontzat ere toki ez da izango, ez da? Ez, baina, azkenin beraz kontratuen ipintzi da, deitzu eta normalin ez da goten arazorik harin edo berandua beti ipintzen daue benetan, jokatu nahi da bena. Horre, badakit, gaur egun egoera nolakoa da, begibistakoa da, bi enpresa, bi promotora, bat oso indartsua bestien aldian, ez dakazar ikusi programazioekin urtean zehar, baina, gaur bihar demokratizatuko balitz egoera, eta denek aukera berdin aukiko baluten naiz, 35 urte, edo 40 urte uki, beste kiroletan gertatzen da bezala, ez? Hor badaude, nola esan nuke, dibizio desberdinak, baino puntuen arabera batek gora egin lezake, ranking batean igo.
eta ez oraingo egoeran klub baten, elite baten edo sail baten sartuta zaudela eta horren arabera aukerak dituzula jokatzeko. Berriro diot, badakigu nundikan gatozen, egoera nolakoa zen orain dela 3 urte, eta sekulako aurrera pausuak egin dira, baina kirolaren osasun beharrian beste pauso batzuk eman beharko lirateke nire ustez, eta bat da, zue bezalako batzuk, aukera okitzia edozein txapelketa parte hartzeko. Ez apurrak edo ez dut esango, ez dut gutxietsi nahi Donostiko txapelketa, zeren oain itzeingo dugu, nik 3 jardunaldi izan du dira, 2 egon naiz, eta joko maila Fausto benetan goi mailakoa da, Hor dago, beste gogoeta bat, gero partekatu nahi dena zuekin, edo denbora baldin badaka Jokinek ere bai, bakarren bat kenduta, berdintasuna ikeragarria dela ematen du gaurko zesango nukeni, hor bai eramanen eta bai jaialibeekin dabiltzazten pelotariak batetik bestea oso koska txikia da. Behar bada, eta hori zuen iritzia jakin nahi dut ere bai da, gutxi jokatzen dutelako eta erreferentziak gutxi direlako. Maizago jokatu ezkero, nabarmenagoa geratzen da zein dagoen goraxio edo beraxio, baina Fausto, Aritzerkiaga kenduta, nik ez dut ikusten nola bat bestean gainean, bai, Urreizti, Uixerri, daka potentziala, baina lenguan esatezen bezala, gehiago ikusi behar ditut. Ze gogo eta ekartze dizue nereak? Aritzerkiaga nik dut danen goitxik. Gero, bestiak, hola gezu, hor, egun ze atzelarik pitxe eta zut, da egun ze horria, hor ez da, diferentzia handirik ez da pentsaten dagonik. Jaialibeko pelotadeak, gero, eramanekuak, ikusten neuke, egon lehik zeu zer egongo da, igual, kasore batzuta, baina ariz ikusten dut, goitxik. López bai egon da goitxik, un momentu honetan, zakit, eskanengo txapelketetan ez dagoen beren mailarik unena emon, zakit, laguntasun espadago eukiz, zakit, igual, hombre, Lópezea zontxe benik, aurrelariak laguntzen bota apur bat Lópezek ondik joku dauko nitako. Nagozen atzelariak gine. Baina, gaztelan nik ez dut ikusten bat, pelotariak badago nahi jaiali, nahi bestin, badago, klaro, pasan dena aukerak, ez dago, bat dago leku baten danti. Claro, ez dago zelez, bat ikusten itxurarik batengo da benik, enpresa bilak, liga bi pinitxak edo azkanin, zeo zerren berlituteke, batzuk esaleik, batzuk alde batetik, bestetik, eta pelotintzako ez dupetaten. Hombre, nik ikusten dutena, jaiali behotia ona dala. Parte eramanetik jaiali behotia donek Jokinek eta dagozen pelotareak urraukeri ikitsi hor jokatzeko bezala horre pelotareak ez dauke. Operarik bai, markinan jokatzen dabe. Nik markinan ez dakizen bat jente goten da. Nik telebistan, YouTubeen ikusten dut asko. Markinak danak, batzuk, untsa ezin ondala denporak ikusten. Baina ikusten dut partiduk apur bat hotzak diraz. Igual eurak grabatzen da modura txalu, ez den tuten, ez dago txalor, ez dakit jenti zenbat egoten da, Igual nago txarto, ero eurak ez den zuten, igual txaluk eta ez dira zituen. Gero pelotariak jokatzeko hori zainik, pelotariak pelotasun gehiago berdago. Ez da bardin, 200 pertsona, 2000 pertsona, jokatu, ero 20 pertsona jokatu, 20 pertsona publikun, da entrenamiento bat, Zurizko jantzitxean. Zurizko jantzen zain beti da beste gauza. Dauko, baina jentik emoten daben hori berotasuna, hori 700 pertsona, frontoi beteta, deportibo, itxigora bezakit, ematagun deportibo kabedi, Baina horrek emoten duten berotasuna, ero Winter Seriesek emoten duten hori 2000 pertsonen, hori zarat, txalua, hori pelotariak hori berdau, hori gustaten jako pelotariak. Niri gustaten jaten, anipetan dut bestiari be,
Jokin geritxo nire gustako jakela. Zala markinan jokatu, 20 pertsonagaz, edo, zakit zenbat egot dut, nahi igual txartu nago berbetan, Ez, ondo zabiz, ondo zabiz. Bai, Hori ikusten dut, da pelotaria Javier da ikusi duen jokatzen, da aurreko Javieraz berbetan egon nintzen denera, ez neban entzun da bera itzi berbetan, egon nintzen beraz berbetan, da nahi neban ikusi, zelan jokatzen da ben, zekasketatik ezaguten neban, beren postura politxeak eta politxeak, nahi zen neban ikusi, da honetan ikusten. Ikusten partidu apur bat, berotasun gehiago, berda, o kantxean danemon, berda, kantxean, partidu irabaztera zion, berda, ez da, diru jokatzen da modu, guk jokatzen gendu modura, Gernikan, diru jokatzen zen, da publikoak txartotzen bazen duen, broki botate dutzun, da ondo etxezen duen txalua, eta honez dago hori ez dago kasu, ez da jokatzen dirurik, baina falta da, jentin berotasuna, ditzako falta jaken marginako partiduari. Beste egun nire honetan, Gernikan ikusten. Zan, Aste azken bat. Aste azkenin jokatu zen partidu da justo ala bi iruten izan deban Gernikara eta puntoen sartu nintzen da pelotari askoan nire denporetako eta partidu Aron da honek eguazen jokatzen. Aron, Unda, horrek eguazen jokatzen da, bueno, partidua, ikusten zan maila pulitxa daukela, pelotariak. Da jentia gustora, ikusten, jentia osan ganera, pelotariak nire sasoguk eta bai, da Gernikako jentia. Hori lortu gerritzateke igual, Gernikan, baina ez partido bat bakarrik, gehiago. Markinako partido kostialetako ondo, hor, baina bat berotasuna faltezek, hori jentien, Gernikan ikusi neban, handiente politxea, ezak izan bai jentia dugu, baina, da berrota mar pertsona, baina txaluak eta da jenti gustora ikusten, da horrekin eskero igual, Gernikan, por ejemplo, hori eguna, por ejemplo, beti, partido bi ero, jetia, oitxuri hartuko leuko jute, partido bat igual apur bat bajo, partido bi bier diraz, bien joan eskero frontora, partido bi, nik faltan topaten dut, interseries enbe bai, interseries enbenik, partido bat nik bitxito paten dut. Bai, Jokin, zuk esatari lanetan aitzen zera, ikusi denak ezagutzen dituzu, ja, urte batzu daramazu ze hortan, ez, kirolontan. Zure diagnostikoa badakit parte zera, eta parte izan da, igual gatxagoa da diagnostiko bat egitea, ez dakite gaurko egoerak zer ekarte izun burua, ez dakite, zaudete multzo desente bat, eta aukera gutxikin, orduan, nik esaten nuna, López ez deta ipatu, baino jakina, Aritz Erkiaga eta López dira izar nagusiak, batipat aurrelaria, besteak ikusten da pixkate, partida gehiago behar ditula, edo ez dagoela bere sasoi puntuan. Jokin, zuk nola ikusten duzu, egoera poltsa hortan antzekoak zaudete gehienok? Niri personalmente penie bai emotozte. Ze, bueno, nire kasu esango zute, baina nik daroiaz, 33 urte dukaz, 21 batekin debutu honeban, eta daroiaz igul amabi bat urtze bai, aztien 5 edo 6 egun entrenetan. Orduen, konstientenaz, eramanetik jokatzen daen pelotari askon kontra, igual, barreiro ez dutela jokatuko, dauen situazioi momentuz mantentzen badabintzet, ez euren kontra, ez eurekin. Eta horrek emotozte peniez, azkenin, alkarrekin hasiga, alkarrekin jokatugu beti, eta horrek emotozte ze pentsau, guk azkenin, nik ez dut euki inoaz, ez azarrerik, ez ezebez. Baina, kostau bai jate apurtxu bat egoerara moldatzie. Enpresa bakotxak euren interesak daukiez, eta euki da bez euren tirabirak, baina gu azkenin langile batzu ga, eta nire hori pixkat, kostau bate egoerara itxie, batez be buruz, ez dakizuleko aukera geixi aukiko zuen edo ez, entrenamentu ure junbidanien, aztin 5 edo 6 egunetan, motivazioa topau nahi zen,
Niri personalmente horretxek emotozte penie. Oin, bebai eskertzen dut pelotaz aparte beste lan bat eukitxiek. Deskonektetako eta bueno, gauzak beste era batera ikusteko. Baina hori da nikoi momentu, barrun sentzitotena. Pena hori, ez dakitelako, lehen jokatu duten pelotari batzukin, adibidez Imanol eta Aritz esan duzu ez, askotan jokatu dute Aritzen kontra, eta Imanolekin be askotan, da Imanolen kontra be bai. Baina ez dakit, 53 urte daukaznik eta ez dakit barriro aukereik eukiko duten, momentun dauen egoerik gaitxik. Eta gu langile batzu azkenean, niri horre doamen bat eitxuteko lekuen jokatzi guztetagat eta da espektakulu emon eta atzantu honakin da ezaguztera jutia. Baina, bueno, hori da, barrun oin momentun, sentitzotena. Bai, Jokin, lehen esan dedan bezala, Donostin jokatzen naizea, Gorka Atainekin batera, biak irabazi dituzue, sailkatuta zaudete finalerdietako, ezta? Hain justu, jokatuko dezue, Vicente eta Xalegiren kontra. Nik ondo ikusi zintudan jokatzen, oso, ez dakit, forman zaude, aurkari gogorren kontra ere bai, partidak komplikatuak, baina ondo zu, nola ikustezea kantxabarruan? Bueno, fizikoki auspoz eta ondo nabil, baina lehengun enitzen oso ondo ikusi azkenengo hile terdizen edo, bueno, enabil sorbaldatik oso ondo, eta hor nabil fisioterapeutiaz eta, bueno, buelta batzuk emoten, eta pixkate mugatut eta bilurraz topa nintzen, batez be, eskumiak jokatzerako orduen. RBS eta ez daukete minik, baina, bueno, eskumiak da problemakin nabil azkenengo hile terdizen, eta, bueno, hori daukete hobetzeko, baina ez da nire eskuten dauen danaitzen nabil, hona eta da bueltaka, baina, bueno, momentuz pixkat mugatuten nabil jokatzen. Baina, bueno, jarrera positibo bateaz, ez da, eta, bueno, gazte batekin nabil jokatzen, Gorkakin, eta oso guztua nabil jokatzen. Bueno, dakigune apurre berai erakusten, eta, bueno, berai be ardurak hartzen erakusten, eta egiz esan, bueno, kendute alor fizikue guztora nabil Gorkakin jokatzen. Gorkak 21 urte ditu, ez? Ikusten da, azitzen nahi da, pelotari bezala, zuk dakizunarekin, veteranua izan da, ze aholkua emate duzu, nola jokatzeko, ze pelota klase komeni zaizue? Bai, Gorka mutila hundizi da, ezta? Eta errebesa egarra duke, kategorizaku. Atrebitzen azutaten, gaur egun, profesional gitxirek daukien errebesa duke erremuti horrek. Eta zer espeziala duke hor, ezta? Orduan, bueno, 56 metroko frontzea izen da Donosti, pelota barrixe erabiltzogu. Bueno, enpresa mundun da motelak eta bakotxin gitxia ikusten dira, pelota motelak. Teorikoki hori, komen jaku guri, Gorkak dominau eta nik aurrien topetako, baina, bueno, gitxidaz pelota motelak, eta behintzet barrixe atetako eskatutzet, bueno, neuk atatot, normalien, baina barrixe atatogu, eta eskatutzet atzeko hormara eta eskatu bidani pelota eskatzeko bihurri barik, eta batez be disfrutetako. Bakin eupez berdan gazti izetie, olako partidu jokazio lehengo IRS eta presiño puntu bat dukizunean, eta hoxe zatotet. Atzeko hormara heltzeko, pelota barrixaz, da disfrutetako, bihurri barik. Aurkariak, Vicente eta Salegi, Vicente lehenengo jokoan patxal ibili izan, gero bigarrenean hobetogo, eta hirugarrenean galdu intzuten, baina, bueno, ez da pareja xamurra, Ez. Inundik inora ez, biseko oso ondo. Jokatzen da pelotari segdia, alkarraz begaina ondo konpontzen diela pentsetot. Eta burruk handiko da, betiko moduen. Gero beste bat, lehen izan dedan bezala, Erik ondo ikusi nun, Jokin. Ez dakit aurreko urtean baino finiago, gorputzez iritu zitzaidan, betiko klase seguridadia entzestea dauka, horri irabazteko, ez erraza izango, Ez, dana bakigu, Erikek zenbaki deukezan, zenbakizek ez da usurrik esaten, da estadistikapez eta Erikek horrek oso ona daukez. Bai, ez baino puntu bat goraua ikustot neupe,
eta, ba, bueno, haren kontra, ba, bixen biko da, bai. Tokau eskero, ba, burrukan, eta darri ez gau, nik beti zatot. Aurrelari batzeke hogeta marrak itxien ez amabi tanto berak enbitxule, nire bintzat, nire amabi tantuek itxi espotaz, enaz gustora guten aldageletara, da pentsetot, aurrelari batek berak enbitxule tantuek, eta hortik gora bada beti hobeto. Jokin, lenguan, bai Faustok eta bai Zulaika lehenak hainbat azalpen eman zituzten kostadiluari buruz, zure arma indartsuena esango nuke kostadilua dala ere, orduan, erreferente bezala ikusi dituzunen artean, zein da eredugarria kostadilua botatzerakoan, aritz urreizti barrura botatzerakoan, edo zuk zure estilo propio dezu. Bueno, bai, nik estilo propixu dut, txiki-txikitzetik egiz esan, eskertixen azmi, eskertixe eta gainera zarratu. Futbolin bezkerraz jokatzen eban, eskuz bezkerra naz, eskupelotan bezkerraz jokatzen eban lehen. Orduan ba, bentzak hori deuket, ba, igul eskerretzi datorren pelotzi eta postura hori hobeto manejetutela. Eta erreferentze modu, jo, ez dakit bat esaten. Aritzek, dana dakigu hortik jaten da bela, esate baten, eta kostaue oso ondo manejetan da bela. Bueno, lehenko bideo zarra ikusitxe eta igual inklan behazko guztetan jaten. Bai. Fausto, ze garrantzia daukan, lenguan esan zenun bezala, eskerreko besuak, ez? Eskerreko eskuak. Eskertia izan da, bentaja handia, seguramente, segurazki errebesez eta kostadilua botatzea bultzatzeko garaian, ez da? Ni ez naiz eskertila, nik kostau manejaten dira, ni ez eskertila, nik eskupeloten dabe eskubiziak indokatzen nire sasoian, baina futbolin eskertila, futbolin eskertila, opina gudura, nire zemen gudura eskertila. Baina nik kostau gutateko eskertilak eta rebesa eta kostaua eskertilak hobeto manejaten dira. Eskerreko eskua importantia. Kostau esan da bene inklan, baina ez dakit joi ikusi badau, inoiz jokin, inklan esan dau. Bai, ez dut larra ikusi bideotan bakarrik. Bai, ikusi dutu. Itako join kostau zen duen. Join kostaua goragot joteza, kostubia goragot izan, harina gozabaltzen da. Goitxi beradoian kostaua harina gozabaltzen da. Beste, albotik botatzen mozu apuru bat alborago, berandu gozabaltzen da. Naitxa marra, leku bardinen jo marran, marratik urre, harina gozabaltzen da, goitxi berako, eta joik eukan hori. Joik entako, laiken kostaua nazan, Albertina, Albertipe apuru bat goitxi, arepe gorago botatu. Nahiko goitxi botatu. Albertipe, hori esan da ikusi, jokinak hori izan, igual bideoren bat neupe egitxik, bueno, nik ikusi hori jokatzen, bideoak berenak ez dut. Horretan da manejatea bat, Bai, Jokin, ez dakit denboraz nola zabiltzan gurekin jarraitzeko, zuk esan, noiz zuziber gaitu zuen, baino bukatu horretikan, Gernikan jokatzear da Nazioen Liga, nazioarteko federakuntzak antolatuta, nik ez dakit, informazio, bai, hor pizka apurtxo bat Facebooken eta agertzen da, baina hor Euskadik parte hartuko du lehen da biziko aldiz, okeraz paragobil. Horren berri badezu, Jokin, zeinek dauden batean, bestean, ze helburu daukan txapelketa horrek? Bai, bueno, publiko indiez, pelotari parte hartzaiek. Aurretik, bueno, aurre selezio bat egon zan, bai batien da bestien, Espainian da Euskadin. Eta, bai, gero, ja selezio bat egin da, batetik eta bestetik. Eta bale, lehenko zikusik Euskal selezioa. Bueno, nik uste dut Espainitxik, bueno, izan pelotarezik Euskaldunek dira, baina balen esan dugunez, segun oberak daukezan, pentsamentuek eta politikiai behitzen botze, edo kirolai behitzen botze, bueno,
aukera bata edo bestie, pixek bardin izango dira. Baina, bueno, Espainiatik behi izan ape euskaldunek dira, eta aukera modun, bai ikusi lehika, jokatzeko. Eta, bai, bueno, lehenengo ikusiko euskal selezioa ofizial, espero urte askotako izetien, nire hori pertsonalki posa emotozte. Eta bizetan egonaz, nire aurre selezioan, lehenengo Espainia jokatzeko aukeri ukineban, euskal selezioa ofiziala esanien, eta bai eskuen euken emon da, lehenengoz, nire bizitzan, baina bai. Eta gero bizetatik ofiziala izan euskal selezioa eta bizetatik eukiot, pretselezioen egoteko aukeri, eta bueno, bakarrik euskal selezioa aukeratu neban, eta bueno, printzipio guzti gaitxek, eta kanpun gelditzu naz bertan, eta beste batzuk jokatuko da, eta bueno, papelon bat eitzen da, meitzet. Iba ikustera jongo naz. Bai, hori zein, zer da, selezionatzaile bat egon da, multzo batetikan aukeratu dituzte, pixka bat nazio ze hori simbolismo hori kenduta da, eramanekin jokatuta jaialibekin, bueno, espadakat aukera honekin, beste honekin ere esan lezakegu horako zerbait dela, kirol ikuspuntu batetikan. Kirol ikuspuntu bakarrik beditzen gozu, bai. Nire personalmente, ezin izendot ez zotelagetan bisotzak eta buru betez. Bueno, beste erabatera pentsetotelako. Edo, bueno, neure edara pentsetotelako. Baina, bai, kirol ikuspuntutik ikusten bozu, bai, aukera bat gisa da, beti. Zeintzuk diren balde batean Espainiarekin da Euskadirekin badakizkizu guk nik momentuz behintzat ez ditut ikusi zerrendak edo ez dakit horren berri ez daukat. Euskal selezionetik jungo die aurretik Aritz eta Einaut eta Lopez eta Leke. Eta Espainiatik jungo die Bailo eta Gorka Atain eta Kosme eta Erik. Eta gero, estatu batuetatik bai Sorozabalaiak eta Langans, Douglas da Beni, ez da? Ikuste? Bai, hori da. Frantziaren aldetik badakigu zerbait? Lengun entzun itxune, zintu ziren, basketa, izan bestia, aurri meintzet Ladutx eta olakan ustot kanpun gelditzu dela, bakit hori. Baina, zin zan, Ladutx eta Ladutx eta baske bakit baietz. Eta hori da, gero urrungo datorren urtean absolutua jokatzeko klasifikatoria da, ala da, Jokin? Bai, ustot, bai, ez puntua gartxea dela, edo, bai. Gero ze puntura arte, baina. Kontutan euki behar da, neskek ere parte hartzen dutela, noski. Nesken arteko txapelketa izango dela. Donostian eta Bilbon ere jokatzen ari dira, ez dugu aztu behar, guai hemen Jokin Arbe, Erik eta Xalegi eta bar, aritzerkia, baina neskak ere Donostien jokatzen dute, hori gogoan euki. Jokin, ez dakit, jarraitu nahi bazu, gure aldetikan, jakin nahiko nuke Deportibon ikusiko zenitun partidak, zer deitzeizu atentzioa, dijoan bezala. Lehen ez datu zena. Peni modozte, gorik. Niri badakite batak bena alegin eitzen dabela eta bestiepe bai, Baina, bueno, horre erdibidien gelditxura pelotari batzuk, peni motozten, guk ez dugun zerrein, eta peni motozte situazioek pelotari zuen ikuspuntuti bat ez da, ez guk eukiogun arazo bat edo beste gaitxik, bitxartien sentitze gazelako gu. Eta, bueno, txapelketa batzuk jokatzi hori asko gustako gaten. Dudeip ez, Faustok esan da bena eta Miguel Lagunen aurri da jokatzi, nire hori odola borborka ebintxuzte eta atko guztetak gate. Momentuz ez dugu eukeraik. Eta gustako gaten eri, bueno, pelotarize pixkat, gauza independentzia hau lez ikustia, eta guk esko bretzi euren hartien deukizan, bueno, tirabirak. Momentu zen askun Bilbora, izatelako zuertau, baina, bueno, ez dute deskartetan, oso gustora jungo naz, atzi apur bat eukiezkero, momentu pizkat,
lanez lepo nabil eta ezin totelako, baina, bueno, bestela nik ustera putenaz. Parteko, zinbesteko ikustera. Beste aldetik, Fausto, aukera izango dugu, balda, Donostiako partidak telebistaz ikusteko. Zuzendu nazazu Jokin Oker banabil, baina EITBek Euskal Telebistak emango dituzte bai finalerdiak eta baita finala, beraz aukera eukiko dezu Fausto Donostira espazera hurbiltzen, Jokin ikusteko telebistan. Gustora ikusiko. Bai, badakigu... Zalegi egiten ikustu. Zalegi Ormaetxea, Unda, eta Erik, irene basan Bermion. Bermion jokatu den partido bat, amistoso bat, egon nintzen. Ormaetxeak, Francisco, Gaitxak, Alesen Gaitxak deitu eta partidu jokatzen da bela, eta, bueno, jokatu erratzalde baten, han egon nintzen ikusten. Bueno, ondo ikusten, zalegi pelotari handitza da. Hartzen da pelotia... Jokin, ze miritu dakan Ales Ormaetxeak, hombre, begibiztakoa da, hori, erritmoa falta zaiola, pixuz ere esango nuke kiloren bat irabazi dula, ez dakala lehengoko malgutasun ze hori, ez? Baina hala ere, bierrian berrogeita bat urte, eta eman zuen maila eman da ikusita, ontxo, meritua da kamutilak, Etu daite, zeo... Zertzen apesine duk, igertzen da, Gustavitxe jakola pilo bat, eta ondino, aurreko kuadrutan da, bai, oso arriskutsu da. Gero, bueno, danota be, bueno, Donosti geldu partidu gitzekin. Ni pentsatu dut hor gauzen danok, baduko du ondino, bueno, partidutxu batzuk hartu, eta beste puntu bat gehitzua. Eta, bueno, horrepen ikustot, danoi laguntiko eskule, baina bai, Ales ondo ikusten eman, gainera gozatzen, eta kantxan, eusia da politzen, azkenien, olako edadin neupek firmauko neuke kantxan egotie. Bai, zeren azken finean ustekabean parte hartu du. Ales Goitiak jokatu behartzon, da, bueno, egongo dira arrazoiak, zurrumurruak kalean daude, guk ez geha hortaz sartuko, baina, bueno, horrek ere ez du laguntzen, de repente telefonuaren deia jokatzera etorri, eta naiz eta Garmeo onda entrenatzen ibili, jontxo, hor baldan ez dezu zer regalatzen, Jokin, horre labana hortzet hainetan kinateatze zate, Bai. Hor gau esan da nauk, esatut dute, azte oso bat, bueno, nire, personalmente inguruen daukazten danak, boste dozei egun horretzetagaz, hiru bat kantxan, alegintzegaz hartzen, da beste bi gitxienez ginai zuen, eta piziko egiten. Boste dozei. Eta hor gauzen danak horretzetaga, irabazi nahi dugu. Baina, bueno, bai faltakuz, lako etxe partiduek. Bueno, gero Hondarrabiaren aukerare hori izango dezu, lehengo urtean txapela jantzi, eta aurten ere beste aukera bat. Bai, hoxe daukete seguru, Donosti eta Hondarribikue. Peni ez di partidu asko, baina, bueno, nire aleginduko naz, neure partetik aldotena eitzen, ondo deltzen, zorbaldi bekonpontzen, eta bueno, tanto honak egin deitzera juten, oitxu guztatzen niri, ez dutena, eta kulo pixkate bon, tanto honak egin, eta akarrekin ondo konpondu eta gustora juti etxera. Segi, animo horrekin segi eta ez etxi. Azken finean, Fausto, erretiru hartzen danian, bueltarik ez dago, eta jokatzen aizean birtatian, aprobetsatu. Lotan jokatzen esatu dauken artian, disurten. Gustaten gauza batek, disurten. Nik gure sasoin ez dozuko, gure sasoin. Baina ez du ez azoian... Fausto, Jokin edaka ardura bat, taleno izan dut, nahi asko gustatu zaiduela, da gazte batekin jokatu, eta ez norberaren jokoa bakarrik egin, baizik eta transmisio lan horiek egitea. Azken finean, gazteek sasoia daukate, baina detalle bat gutxi batzuk esan ezkero, bere biziko diferentzia egiten dute jokatzeko garaian danik, lehenguan Gorka oso eroso ikusi nu jokatzen zurekin, oso. Bakarren bat galduzu noski, baina ez dakit inseguridade sensazio hori etzun inundik ere eman, eroso, eta hor pentsatzen dut badezula merito pixka bat.
Bai, eske neuri hoxe gustataten, ez? Gaztetxo binitzeni, Tersineke albo batera lagatie, gozatzie, eta, bueno, hortakoa, badukez, bere sekretu txupe. Lantzin behinen tonterixan bat edo beste esan, da, bueno, ez dakit, presineke bat anok eukitxe gor, ez? Asmauen bida askotan, zelan erun hori, era batera edo beste erun, pelota dexe tranquila egoten da, eta, bueno, nik entzot tranquila dauenak, hobeto jokatzen da bela. Eta hoxe nahi noan gorka zein, eta egiz esan, momentuz behintzet oso tranquilik guztot, horin bueno, beste fase baten sartzega, final ertixetan, eta nire lehen dukora, pare bat tonterizia esan da, bueno, tranquil bitxoten. Zu, bere garaian Fausto zen bezala, eta nire garaia zen bezala, aurkariak aztertzen dituen oitakoa zea, partidua jokatu horretik, adibidez, datorren larun batan Vicente eta Xalegiren kontra, ja, pentsatuta dukazu, ze pelotan botak leheno esan dezu motelarekin, baina, bueno, estrategia bat, ja, aztertzen dituzu aurkariak. Bai, zelan ez. Azkenin, onia lehin zenaz, partiduan egun bat geisha izeten. Atzin zierre ondo entrenatik guztetak jate, entrenamentuan barrun sartzen da nitzako, partidu aztertzie, partidun bertan enbitxua zen gauzak eitzi entrenamentutan. Orduan zapatuko partidu ikustu honek, azteko egun bat geixalez. Eta partidu, bueno, egun batera barik, azteko bost edo 6 egunetara zabaltzen dut. Eta lanak ondo inde erunezkero eta gero urteten bada, ondo, eta urteten ez badaue, bueno, tranquila gelditzen az neu, eta ez dakit, postasune edo ez da bihurtzen eupori, eta tristuri ez da bihurtzen holan depresio. Eta holan ikustie guztetate gauzak, eta bai, aztertute duket, eta bueno, ia ondo urteten gozku. Batzutan irabezi egiten da, eta bestetan ikasi. Bai. Ederki Jokin, bueno, eskerrik asko, gurekin parte hartzea gatikan, da, bueno, azte honeki, sorbalda hori errekuperatu, eta larun batan jotake Vicente eta herriko semea Xalegiren kontra ere bai. Bai, pazientitzote, denpora gehizia ez deukitzi, baina, Bai. bueno, gauzatxu batu dugaz egiteko, eta, bueno, zapatun partidu bat eitzen badut, eta urrengo egotea zen. Eta gainera, joaten ez dana baldara telebistaz jarraitzeko aukera izango du, orduan horrek ere zuentzako pizgarria da, Jakitia, bueno, ez bakarrik bertan daudena, baizik eta etxetikan askok eta askok jarraitzen dutela, beste arranke pitin bat. Eskerrik asko Jokin, ondo izan. Bale, pareja, eskerrik asko zu behi. Ego baz. Ondo izan. Gehorte. Horto, Deportibon, lenguan, zure ikasle izandakoak sekulako erakustaldia mantzun, ez? Hasieratik ikusi neban, nangoko tanto bizan ez daitzi, hirugarren tanto izan bezan, kostau bat botaban honek, urresti, kanpora esun zan, baina aritzerkiaga, pelotara eltzeko lagunek usan, bizkor korritzen, kostatzen jako berari partidu hasieri eta ez da izaten berentako dena, kostatzen jako, baina usin egon falta izan peloti, baina han egon zan, zare inguruan, prest hartzeko peloti. Harin etorri da, harin etorri da, harin, gaur, ondo ikusten. Ziziko aldetik eta beti ingurkutzen ez egoten bardin. Herriko minak gauten didaz, besuko minak gauten didaz, ero lotxartu jozula, ez egoten. Itako haritek, beste eguneko partidu bai, baina horrek nizokatu bazan partidu bilak, itako nahiko eskerrak gorka eukida, eta baina beren partidorik onenak ez dira zigin itxean, aurreko partidu bilak, baina beste azkanengo partidua oso. Gainetikan, Fausto, bea onena da, aurrelari onena da, koska bat kentzeio urrengoari, eta gainetikan atzian bentajarekin, zeren gorka
aukeran nik uste sendoagoa dela Ibarluzea baino, ez? Ibarluzeak txukun aritu da Bai, asko deportiboan. gora da, baina igual Gorka goitxik dago. Bat, baina, klaro, diferente da, bai, aritzeaz jokatzen da, atelaria normalin gehiago jokatzen. Bai, hori da. Pelota txarra berak entzun dut. Pelota txarrak, Ibarluzeak eta Zabalak eta jokatu da benin aritzeaz, edo Manzik, horren mutinak maila honai monda baritzeaz. Bai. Txapelketetan, Guatzen aituzto Bartzelonan gu mutikoak gazteak ginen, Floridara un aurretikan, 16 urte bete berriak, eta neguan, horre, Ondarrez eta Egurbide, eta geratze ziren, orduan zigortuta zeudenez, Euskal Herrian eta Bartzelonan pasatze zuten urtea tximela, txinok eta bar. Eta nola kuadroa murriztu itezan, tarteka partidos kojos, esate zaiona jartze zigun intendentea, badibidez, nita Ondarrez, Egurbide eta gogoan daukat, Sarasua markinako baten kontra nola jokatu genuen, eta Ondarrezakin jokatzia eta gozamena zan, zeren pelota txarrasko kendu, eta jokatze genuen baino itxura hobea emate genuen, horri eskerrez. Eta aritzekin ikusten dut hori gertatzen dela, horre sartzen da botekorri doiek, eta adibidez Del Rioren kontra eta sekulako eskumaka trailazu emate jola da bestiak botekorri do, handik eta hemendik, eta hori lan zikin hori aritzek egiten dula, esango nuke. bai, lagunari normalin pelota txarrak berak entzun. Eta gero asko laguntze ontzu. Lagunagaz berba etxen da, beren beteran nizia, badagoz atzelareak igual ez dakizenak entzuten da aurrelaria, alrebez, jalik, eta López batek igual emoten duen konsejuak, igual aurrelariari, baina ez dakizen entzuten. Jake gustatzen ditutia. Nik neuri betoka ja, beteran hau eta gaztiekin jokatzen da, alegin jurari laguntzen da, interesik nibez. Baina, bueno, nik pentsatu, aritzea jokatu da pelota esako, nahi Ibarluzea, nahi Manzi, nahi Zabala jokatu da nire lendo, interzeri jabazi da. Pelota esako, ikusten jaken, gorakadi, izbela. Ibarluzea batek, por ejemplo, nintako goraen jau asko. Resto sakerrestua zazpilan ipintxeban. Lehenengo Winter Seriesean, ikusten zen du mutilitala, damuzen sakerrestu bat zazpira sortira. Zazpira sortira, diametro bidauko mutilak ez dago. Fontuz aprobetxa berdao, piendun berdu. Eta horrela jarik itxienez, eura dominaten ez azteko. Gabon ez dauko hori. Barluzea ikusten da mutil bat interesa daukola ikasteko. Aritzen laguntasuna bilak ondo konpontzen dira, aritzeri entzun dutaten nahitik, eta dela Ibarluteari, mutilak da ikusten da internet da beste egunin begonitan ikusten, Ibarlutean partido bat markinan jokatu gana, Javier da bera, Manzi, esan du bai, Manzi desagertuta dago. Zagertutu, azkenengo txapelketa bizeten ez da jokatu. Mutil bat da, gehien preparaten da denen modura, preparaten dana, asko kostaiak una maila, horra mailara jagatia, eta nire penimoten horre mutilak, zepitzi aukerarik jokatzeko une txapelketak, lekitxon ez eban jokatu, lekitxon aurrero kurtin berak irabazi ban, aritzea jokatu ba, baina maila hona emo, Winter Series maila hona emon da, hola duitxeaz, eta ez da jokatu, bilu honde. Urreiztik bere biziko lanak eukizitun aritzen kontra sakiak entzen, eta nik ez dakit, ez dazkat goguan, sakarraztuan zenbat sartu zizkion aritzek, hori gaizki sakatu zulako edo aritzen kontra berdin da sake ona baldin bada harrek zuk esate zenion bezala bai edo bai sartu sakarraztuan. Zure diagnostikoa zein da, Fausto? Ezebano, karambu. Ezebano. Bigarren partiduan ezebano, sakik ezin izan beren. Baina, klaro, aritzeri sartu jakun, sartzen da, eta nabarrura, akustagoa perfecto gutaten da, sartuta.
bestia, esan da, jagaten da. Esan, pelotin bila, baina, bien sartuta zen, eta zeban zertzen zebe, nahi esan urrestik, barrura botauta zen, berak ondo botatzen da hori, dejada luzia, ondo botatzen da barrura, da botauta zenak eskiari. Baina gain, talek ez da bizkorrena, baina ikusi itzen da, eta da ikusten jakon gugua. Egun honeukioa, deseban eukio, ezgarriko minik, ez bezuko minik, nitako ikusen eban oso ondo, fiziko aldetik ondo ikusen eban. Partiduan, eta laurre pelotak, dejada luzi, bota dut esanak, zirin izan errezak, nahi ondo botatzen hori zirin aurreztu. Baina, heldu bintzan, gehienetara. Apur bat, urrezte joan zan, apur bat desmoralizaten partidun ziar, baina hori ez da pasabiar, hori partidunek jeekin enberda nahitzea kontrarezo handizeuki kontra dana emon berdozu ezkan eta kontzentratan segidu berdozu zeure gauzak etu. Zakia, bigarren partidun ezeltan, entregaero leku sake, ze basan ez da guatan aten txartu, entako urrestik ez da guatan. Alegin jo berden entzako zakia buru bat luziagotan. Da berdau, ataratzen dau batutan, baina aritzen kontratzea, aritzen lautardean hartzen botu, japantu berdintzako da. Hogatu da, zeilean ipintzen botazu, eta zeilean hartzen botu, zeilean ez da hartuko. Atzerotzen monberko da ponsuak eta hartuko da igual, baina ez da handik ez da botako. Lautardean hartzen da aritzek, handik egin zazutik. Bestela, ikusi dituzunen artean, zein gustatu zaizu gehien aritz alde batea utzita, atentzioa zeinek deitu dizu? Nitako barandik, horrelari modura, barandik eta, basket ondoetan, pareja modura ondoina. Nitzako barandik esan. Ondo ibili da, arrebotera legaten be, demesaz da, postu bila ondoetxen, arrebotera legaten, goixerri, por ejemplo, faltetzen dago, ikusten dago, goixerri, erremotan botatzen kostetzen dago. Ez da, barandik ez da pelotari luze bat rebesa, ez da errez botatzen dut, aritzen modurat hori jarra daukun arren, baina, nire izan, postudia ondoetxen, erremotera ondoa legaten. Kantu, goixerri ditza, gehiago kostatzen jaken legaten da. Ditzako, aritzen duta, horrelari gunen txapelketu honetan, barandik itxan. Barandika. Eta gero baskeaz pareja da, una etxen dugu. Nitzako, ez dakit. Atzeko kuadroetan Del Rio ikusi nun ondo. Del Rio ondo ibilia. Kantxa ona, berarentzat kantxa egokia, Bai. Niri neuri barandik eta basketu. Finalera horrek gaiako dira. Aurreko batian mezu bat jaso nun Pablo Aramaio ondarruarra Daitonan bizidana, elbilarista bere garaian deitze ziotena, eta jarraitzen ditu partida guztik, telebistaz noski, eta esatezia, ze poza hartzen nun, ikusita deportibo, ze naturala dagoen jokatzeko, zeren garaibateko oroimena edo eskapadaz lotak irrizt egitezula kantxan, ez? Ta nik ere, neronek ere, nik ez nituen partida asko jokatu deportibo, baina gogoan hori neukan, beti eskapada puntu bat, eta orain txitxak badago, txulare badago, eta, behar bada, ez dakit, zuri ze iruitze zaizun pelotak bizixamarrak behar bada? Bizizia, bai. Bai, bizizia egun dira. Eta bat egin zan, estimia zen ja aurrak orman arte dira. Egin horrek ez dugu, estimia eta alagora rebotin dengu izan, da iru kuadroa dira. Estimia noiz ikusi da hori. Rebesaz, bai. Estimia... Bai, pelotan bizitzak, bai. Baina, gaur egunin horretxekin pelotak jokatzen da. Bizitzak jokatzen. Baina, eurak goitxuta dago ze pelota bizitzak jokatzen. Gurik osten goziako, gu jokatzen gendu pelotakin. Bai. Olako bizitzak atara eta ja, raro ibiliko. Nire dut esan, gernikara eta egun bat bestera erabiltzen gendu zen pelotak. Gero horren bizitzak atara eta ibiliko egin pelotiari zeilik nintzen. Bestaldetikan giro aparta armailetan, ez da? Nik
Nitzako Deportibo, lehen inuzten dut, nitzako Deportibo da, punto bat, astian behin ikinezkera urtian ziar, lauzian ikitxe gozu, da, astian behin, bi ezin dut zari igual, bi igual asko izango litzateke. Baina astian behin, mila letra. Larun batetan ikinezkera, azpiletatik, gartera egin guru. Hori, ordu gona da, jente asko dago dugu. Nitzako, da ez dira esan ber figurarte, Nik lehen bezate ban, mutil gaztien nik onenak, bertan ipiniko duzela jokat. 3 partido ero, horretxenak gaztienak, eta dana emoti dugu kantxen, eta publiku badoia, hori berotasuna publiku emoten da bena. Baina hor beste faktore bat gertatzen da, eta hori baldan, Donostin baldan, aurreko zapatun larun batan ikusi genuena, ez? 2 partida jokatu ziren, eta bigarrenean, frontoia ia ustu intzan. Publikoari 2 partida eskaintzia, are gutxiago datorren larun batan baldan 3 partida izango dira, bat neskena eta beste 2 mutilena. Niretzako ere, xamar bezala itezait 2 partida otxugea, hori partida bat ikusten, gehien bat, eta orain zesanik ez, publiko berriaren zat, hombre, akontezimiento bat baldin bada, Gernikan Winterrarekin gertatzen den bezala partida bakarra, zapore honakin sartu eta bukatu, ordon, arriskutsua iruditzen zait, gaur egun partidu bat baino gehiago eskaintzia. Bai, bat baino nik bai bi ipiniko neuketik, Bere pasatzen dena, honetara, jokatzen da modura, 15-eko 2, eta gero empatatzen da, bostera, dago zen deskantu, niretzako gehiagi deskantatzen da. 15 tantora, partido baten. Eta irugarren setean, irugarren tantoan, eta hori nik, baten batek esplikatzen badit arrazoia, behar bada ulertuko dut, baina hola, bai enpresa batek eta bai besteak berdin. Hirugarren tantuan 5 tantutara deskansua, behar bada egongo da arrazoire bat, nahi zaite burura ez erretortzen. Beste aldetik Fausto, neskek jokatzen dute. Ze iritu zeizu nesken jokoa? Nesken jokoa, gustatzen. Nire zen, neska bat asko maia, legitxon ezagutzen, 10 urte dukin, aztia da. Igual 10 izan dut, igual 14 dut. Baina, bueno, aztia da. Lakoaz postura batzuk oso onak. Igual faltaziakoa momentu batzutan, bote korridora jutekeran da, apur bat, biderdean gelditzen da. Gelditzu zen pelota batutan, baina. Peloti sartu, ipini, eskerrek urman, geleza, sondoa kara pelotia, asko guztetik da, hori neskia asko guztetik. Elaia eta Frida pelotalea da, butaten ja. Elaia, bai. Frida niretzako, Frida daka eskuma, bai mutilen artean ere konparatzen hasiko bagina politena. Nola manejatzen duen neska horrek eskubia. Erdi albotika nola emateion, oso movimiento swing egokia iruditzen zait. Asko gustatzen zait. Bai. Beste aldetikan niretzako neskentzat olako kantxetan jokatzia kaltegarria da. Epe luzera begiratuta berritxun ez ditut ikusi jokatzen, baina iruditzen zait halako kantxa batean edo Tolosako Beotibar batean egongo dira kantxa gehiago, askoz gehiago luzituko luketela neskek eta desarrollatuko luketela beste joku bat, orain ematen du askotan errebesakin hartu eta sekulako pelotakara jota, erditantua da, behin kontrarioa gainditu ezkeo, tanto erdia da, eta horrek ez du laguntzen jokoaren bizitasuna, bai, Helenak eta beste aurrelaria lenguan ni izenoikin naztu itenmez. Elaia. Bai, postadiluare poliki manejatzeu, eta hori
Ze poxa ematen duen, ez bakarrik atzea jota, tanto baizik eta kontxo, tartekare badagola gatza eta piperra. Bai, bizak, Elaiak eta Helenak, bizak ondo manejatzen dabe. Ondo manejatzen du, bai. Eta pelotarizak dira, pelotan ni partidu asko gustatzen jaten neskena. Lotxe beti, ni joko zikina ez ja gustatzen. Nahi joko zikina, nahi dut esan, peloti gelditzen danean, gelditzu berdan nin baino gehiago, niri hori ja gustatzen. Ikusi neban hori ikusten. Nahi esan sartze bezazoian, Fridak eta Elaiak asko gelditzen dut pelotiak. Pelota apur bat, hombre, txarto gelditzen dozudin, apurtxo bat gehiago, bai, hori dano gelditzu dugu, Baina, dago denpora bat, baina hortik ez da urten bihar, nahi esan, ditzako pelotia, nahi sartzen bakoitzean, pelota txarra hartu badozu, baina pelota hona hartu badozu, ez daukazu hainbest, denpora gelditzu biharri. Hori dator gaur egunin, hori lau pauso emoten da bizienak asko gelditzen, orduan zen pasatzen da, horredi buena emoten, horredi espadotzen moten falta, honeri gelditzi jatxik apurba gehiago bestuzten moten. Baina hori ez da, Hori, batek konpondu dira. kantxa motzagoa jokatuko balute, behar bada garbiago ez lukete jokatuko, hain atzea botatzeko esfortzu egin behar dute, orduan, karo, ez bakarrik besoak luzatu, baizik eta azten bazea 2-3 pauso ematen, beti, ematen du atzeago botako dutela, baina, karo, oso luzeit ez aie kantxa. Elaiak eta Helenak, ez eren gelditzen, gehiago gelditzu berda bena, baino. Beste bizak, Fridak nahiko garbizia da, normalin. Frida niri bizat, rebesa ez ondo hartzen da, baina apur bat, peloti apur bat, sebanin hartu du nintzako asko gelditzu da. Finalerdia, Barandika eta Baske, Ladutxe eta Del Rioren kontra. Partida borrokatua, Baina, bueno, segun zelan datorren Ladutx da, ondo datorrenin, pelotari publitza da ikusteko, bizizia pelotari bizizia da, fizikamente ondo dago, baina opariak etxen datorrenean, nik Danian ezagutu nun behar bada ikusita ukiko nun, baino egunero jokatzen Danian, han izan nun itzanean bere lehenengo urtean, da, ikusi nun funtzio bat jokatzen, da, temporadan hasiera zan, da, nire artian, honek ingo du, erikek eta egitezuna, ez, bastar guzti txikituko ditu, honek danak erabaziko ditu, bai binaka eta bai banaka. Gabean ikustea jun, da urrungo egunean jun, da nire artian, hau ez da pelotari berdina. Ziero, kanbiatu eta egunaren arabera, ditxia benetan. Daukoz, ikusten duzu, rebesa, eskumia, hainkak bizkorrak, batzutan ikusten duzu, da pelota zailak sartu eta dana, baina dartu moton pelotiari indarra dauko eta dana, baina pelopeste egun batzutan ikusten duzu, eta upari bat bestina, horrek partidu txalan dira basiko. Del Rio, ondo ikusi do, Del Rio, lehen atzelaria, Del Rio, atzelarietan onduenetariko, ondo ikusi. Deportibo bere kantxa izan behar du, Bai, laguntzu, torre frontoiak berari lagundu zuen, baina ondo ibili da. Hombre, Ladun, ondo badato, topera irabazteko, ikusten,